Egunon, gaur domino jolas bat egingo dugu. Behar duguna, domino bat, segurazki etxean izango duzuela. Eta kartoi zati bat. Ikusten duzuenez, nire tableroan domino fitzak marraztu ditut. Orain, zenbakiak jarriko ditugu alde batean eta bestean. Horretarako, fitzak banan-banan hartuko ditut eta jarriko dut. Hemen 4 puntu, batean 4 eta beste aldean 0, kasu honetan. Beste bat hartuko dut eta 5 eta 5. 5 eta 5. Ikusten duzuenez, prest daukat nire jolasteko tablerilloa. Orain, jolasteko unea iritsi da. Goazen jolastera. 0 eta 0. 3 eta 2. 5 eta 3 eta 5.